ni Iker naiz, 19 urte ditut eta markolako ikasloi bat naiz. Eta beraz, eskola kirolan parte hartzen nuen. Eta horri esker, ikasi dut besteekin harremanetan jartzen, hobeto harremanetan jartzen, gaitasun sozialak irabazten. Ze adibidez, eskola kirolan apuntatu aurretik, oso isila nintzen, erabat, eta eskola kirolari esker, orain irekiagoa naiz, sozialagoa, eta alde batetik hori ere gero ikasi dut errespetua irabazten, besteekin errespetua izaten, eta, hola pasadizoren bat, Oiartzungo kiroldegian egiten genuen saskibaloia, eta saskibaloiko partidotan, beti ni ez kanastaren onduan horrela jartzen nintzen, baloia sartzeko, eta besteak hemendik iristen zitezkidan. Eta, eta batzutan egiten nuen horrela ez, sartzen saiatu, bota, eta lortu ezinik, eta besteak ere saltatzen saiatzen ziren, eta, azkenean lortu arte, horrela goten nintzen ez, saltatu gabe. Eta, hori da pasadizon bat, eta, hause da dena, tipo, oain gozatzera, besteekin sozializatu, eta, harremanetan jarri, isiak baldin bat zeate, eta errespetuz tratatu pertsonak, bale? Venga, agur!